Neguak argia eta goxotasuna ekartzen dizkigu Euskal Herriko neguko gau luze eta hotzetan. Jaisua da, eta horren inguruan kantatu, dantzatu eta jan egiten da besteak beste. Arropa gehiago jantzi behar izaten da, baina arropa horrek, baliabide utzaz harago, beste esanahi bat ere hartzen du. Herriak mozorrotu egiten dira, eta horrela, beste errealitate bat sortzen da. Fantasiazkoa, urratzailea, ilusioz betea. Azken batean, ezinezko dena errealitate bihurtzen da. Neguan, elikadurak berebiziko garrantzia du, urteko beste edozein sasoitan baino are handiagoa. Sobera dira dirua biltzeko eta emateko aitzakiak, garizuma eta arekin batera debekuak iritsi artean. Eskuzabalak izatea, Euskal Herriko jaien antzinako ezaugarria da. Hala dira halaber, eske kantuak eta laguntza eskatzekoak ahozao transmititzen direnak belaunaldiz belaunaldi. Kantu garaia da. Suaren garaia. Mozorroena. Eskean ibiltzeko jaien garaia. Neguko zikloan biltzen dira Euskal Arimaren adierazpenetako batzuk. Urteko gau luzeenetako bat, azkenean, gau laburrenetako bat izaten da. Miraria, Arabako herri esako hainbat herritan gertatzen da. Izan ere, duela hainbat mendetatikona, iluntasunari suaren distiraz egiten diote aurre. Samaniegon, udan hasi ziren ospakizunekin, izpiliku landareak moztu eta lehortzeko gorde baitzituzten orduan. Izpiliku horiekin, mainak deritzen azao edo sorta batzuk egiten dituzte. Abenduaren zazpiko iluntzean, sortzez garbiaren egunaren bezperan, gazteek eta aurrek mainak erretzen dituzte. Ez dakigu ondo noiz eta zergatik hasi zen erritu hori. Baina nunbait, urte sasoi honetako iluntasunak berekin dakartzan mehatxuetatik babestea eta garbitzea zuen xede jatorrian. Neska mutikoek usaindun lastargiak eramaten dituzte Samaniegoko kaleetan barrena eta helduak su handi baten aurrean egoten dira zain. Guztiak suaren inguruan biltzen direnean, txorizo errea eta ogia jaten dituzte, bertako ardoaz lagunduta jakina. Antzeko errituak egiten dira inguruko herrietan ere. Pipa honen, Lagranen eta Bastidan esaterako. Azken horretan gainera oso giro berezia izaten da. Duela mende askotatik ona, abenduaren zazpiko gauean inork ez du hotzik pasatzen Bastidan. Erronda oso ospakizuna laia da, eta badu gutxienez 400 urteko antzinatasuna. Jasokundeko Andre Maria Elizako kanpaiek hasierako deia egiten dutenean, segizio luze bat udeletxetik ateratzen da, eta ibilbide umoretsuari ekiten diote denek gotortutako hiribildu zaharrean barrena. Ordurako, piztuta egoten dira familiek, kuadrilek, eta herritarrek ibilbide guztian zehar egindako suak. Banan-banan jasotzen dute segizioaren bizita, eta horrek itzal luze eta beldurgarriak sortzen ditu ibilbidean zehar. Suzirien danbatekoek, txerangaren musikak, eta erre usainak sentsazio ugari sorrarazten dituzte. Bastidan ospatzen den gau zalapartatxu hau ahaztezina da. Udako solstizioa gogorarazten duena. San Juan gaua, hain zuzen.
Erronda, hasitako leku berean amaitzen da, plaza nagusian, eta han, gaztaina erreak eta ardoa banatzen dituzte. Sua hondiaren inguruan, gelditu gabe ibiliko dira gautxoriak, txingar hautsa besterik gelditzen ez den arte. Alabaina, suak botatzen duen kea bezalaxe, gau luzea ere, amaitu egingo da ohartu orduko. Munduko hainbat eta hainbat lekutan, solstizioko sua pertsona baten bidez irudikatzen da, eta neguko festa handiaren ikur bihurtzen da. Bada, euskal kulturan ikazkin bat dugu, Olentzero. Pertsonaia mitiko horri buruzko erreferentzia zaharrenak eskualde jakin batean jaso dira. Hots, Nafarroaren iparraldea, Gipuzkoako ekialdeko kosta eta Goierri Behea biltzen dituen eskualdean. Egun, Olentzero Euskal Herri guztian dago zabalduta, baina sentimendu horren muina Lesakan dago. Abenduaren 24ko festa, modu berezian ospatzen da Bidasoa ibaiaren Nafarroako arroan dagoen herri honetan. Goizean goizetik, haur, nerabe eta heldu ugari elkartzen dira plaza zaharrean, panpinak bizkarrean hartuta eta urte sasoi horretako kantu bereziak kantatuz. Urtero, Olentzeroen eta jaiotzen gabonetako lehiaketa egiten da Lesakan, eta tradizio horretan oinarrituta, sormen handiko lanak aurkezten dituzte. Ikusle asko biltzen dira, eta txalo zaparra da ederrak jasotzen dituzte parte hartzaile guztiek. Tradizionalki, euskal baserrietan enborzati berezi bat gordetzen zen neguko solstizioko egunetan berotzeko. Enborzati horri, hain zuzen, Olentzero edo Olentzago deitzen zioten, baina beste aldagai batzuk ere baditu. Ikazkin modura personifikatutako enbor hori da Olentzero, gabon egunaren bezperan eskean ibiltzeko aitzakiatzat hartzen dena. Nola nahi ere, aurrei opariak eramaten dizkion pertsonaiaren irudia nahiko berria da, kontsumo gizartearen eraginez sortua. Urtero, ohitura den legez, hainbat eta hainbat talde ateratzen dira eskean, panpina bizkarrean hartuta gabon gauaren aurreko orduetan. Etxe atarietan, janari gozoei eta ikazkinaren apetitu handiaren buruzko kantuak abesten dituzte. Eta noski, erantzuna berehalakoa izaten da, gabonsari moduan jasotzen dutena. Kantua, eskea, janari eta dari ugari banatzea, horiek guztiak dira, besteak beste, neguko zikloaren beti-betiko ezaugarriak Euskal Herrian. Nafarroa eta Gipuzkoa arteko mugaren inguruan, Olentzeroren sorleku izan ziren eskualdeetan, halaber, bada beste kantu eta eske erritu bat ere. Batzuek, gabon zahar deitzen diote, urte zaharraren azken orduetan, eta urte berriaren lehenengoetan ospatzen baita. Hondarribian ordea, Bidasoako beste udalerri batzuetan bezala, Dios te salve deitzen diote. Dios te salve.
hiru horiek urte berriaren iragarleak dira. Beraz, kantuen bidez egiten diote ongi etorria urte berriari. Albistea pozez hartzen dute herritarrek, eta sari gisa elikagai batzuk ematen dituzte. Gabonsariaren eskeak oraindik bizirik dirauen arren, egun jada ez du garai batean adina garrantzi, orduan premia handia baitzegoen. Dioste salbe edo gabonzahar tradizioan, adin guztietako koruek hartzen dute parte. Eta beren ahotsekin, herriko kaleak eta plazak alaitzen dituzte abenduaren 31an. Maiz, zahar etxeetara ere joaten dira, eta han kantatu egiten dute. Urte bat amaitu eta bestea astear den une berezi hori adineko personekin bizitzeko. Dioste salbe errituarekin gertatu bezala, Gernikako Marijesien izena ere, Errondako lehen kantuaren errepikatik hartu da. Goizeko 4etan hasten da Gernikar talde bat Gabonetako misterioa abesten. Eta hala egiten dute, abenduaren 25aren aurreko 9 egun sentietan, herriko hainbat auzotan barrena. Taldean bakarlari bat izaten da, eta orain urte batzuk arte debekatuta egon bada ere, egun, emakume ugari hartzen du parte. Neguko beste zenbait dirubiltzerekin alderatuz, Marijesien errituak ezaugarri bereziak ditu. 9 eguneko ospakizuna izatea, abeslariek arropa berezirik ez janztea, edo kantuak ibilian doazela abestea. Lurrotzaren gainera, Marijesiek azken egunean soilik eskatzen dute, abenduaren 24an, eta biltzen dutena, ongitzazko helburuetarako ematen dute. Egun sentiotzean, kantarien ahotsak entzuten direnean, herritar batzuk ohetik jaikitzen dira Marijesiak pasatzean agurtzeko. Erritu hunkigarria da. 4 mende baino gehiago ditu, eta Gernikako herriaren bihotz-bihotzean dago errotuta. Gabon egunetatik aparte, Santa Ageda da Euskal Lurretan sustraituen eta zabalduen dagoen eskea. Otsailaren 4an, Santa Ageda jaiaren bezperan, etxez etxe eta baserriz baserri biltzen dira eskean hainbat koru, kopla ezagunak abestuz. Garai batean, gazteak soilik ateatzen ziren eskean. Festa oso alaia izaten zen, eta udalerri batzuetan gainera, kanpaiak joz iragartzen zuten. Gainbeheran egon eta gero, 20. mendeko 60ko hamarkadan, berriro ere tradizioa berreskuratu zen. Jada, guztiek hartz zezaketen parte, eta gehienetan, ongitzazko, kulturako, edo gizarteko kausak babestea izaten zuen helburu. Agate deunaren goraldia, abestutzera nuani. Makilen kolpeak ahapaldien konpasa adierazten du. Horiek, hain zuzen, aldaerak izan ditzakete udalerri batetik bestera, bai eta auzo batetik bestera ere. Ia kantu guztietan, Martiridoneari egiten zaio dei, eta horrez gain, doainen bat eskatzen da. Atzera, abendura itzuli gara. Aurrek eskea egiten baitute, apezpikuz mozorotutako aur bat nagusi dutela.
Garai batean, San Nikolasek ekartzen zizkien opariak aurrei Euskal Herrian beste hainbat lekutan bezalaxe. Abenduaren 6an izaten zen hori, santuaren egunean. Baina egun, badugu Olentzerok eta Errege Magoek ordezkatu duten aspaldiko tradizio zaharraren aztarna txiki bat, Baskonia penintzularreko hainbat herritan oraindik ere San Nikolas txiki ospatzen baita. Haur bat aukeratzen dute, eskola umeek segurako erdiaroko kaleetan zehar egiten duten kale jiran buru joateko. Aurrek eske kantuak abesten dituzte, eta herritarrek leioetatik gozokiak botaz erantzuten diete. Beste zenbait herritan, Nafarroako Larraonan edo Arabako Donebikendiaranan esaterako, inauterietan ospatzen dute. Apezpiku legez ohoratutako aurraren irudiak, neguko ziklo guztiaren ezaugarri bat aurreratzen du, piztuera igandera arte luzatzen dena, mozorroa. Hau da, beste baten lekuan jartzeak duen xarma. Errege Magoen jaia ere oso errotuta dago Euskal Herrian. Urtarrilaren 6a iritsi aurreko orduetan egiten den errege desfilea, kolorez, liluraz eta magiaz betetako erakustaldi bat da. Protagonista nagusiak aurrak dira, baina ilusio horrek berdin-berdin kutsatzen ditu helduak ere. Meltxor, Gaspar eta Baltasarren etorrerak argiak iluntasunari gain hartu izana eragartzen du. Hau da, solstizioan izandako krisiaren ondoren berpiztea adierazten du. Azken batean, bide lagun duten izarrak garai berri baterako bidea erakusten die. Gauaren amaieran, etxe guztietan opariak banatu eta gero, ekialdeko erregeak Nafarroara, Zangotzara joten dira. Mirad una estrella, qué hermosa, qué claridad en el cielo, es el ángel del Señor, el ángel custodio nuestro. 1900 urtea ezkero, erregeen misterioa antzesten dute Epifania egunean goizez. El mismo de lo que será, te arranco del pecho vil aquel corazón de fiera. Herriko jendeak antzesten ditu Gabonetako auto honetako pertsonaiak. Donejakue bidean dagoen herri honetan, kaleetan eta plazetan zehar egiten dute antzezpena batetik bestera. Izararik jarraituz, hiru erregeak eta haien segizioa, Herodes erregearen etxe dotorera iristen direnekoa da, eszenarik gustukoenetakoa. Ya es tiempo de saber algo siquiera. No tardan tanto en llegar postas de toda Judea. ¿Sabéis dónde? Según ellos, pues en Belén de Judea. Antzezlana, abadia plazan amaitzen da. Hain zuzen, lekurretan egiten dute jaiotza biziduna, familia santu eta guzti. Entraremos, entra ya, que ya nos aguarda el niño. Erregeek aurra gurtu eta gero, artzainek jaioberria ohoratzen duten unea iristen da. Yo vengo a Belén, a ver al Mesías, mi Dios y mi Rey. Dudarik gabe, hori da antzezpenaren unerik kutxunena. Amaitzeko, aingeru bat agertzen da, Herodes erregeak dituen asmo krudelen berri ematera. El Señor os manda que hagáis el camino sin entrar de nuevo en Jerusalén. Epifania mozorroz betetako ospakizun erlijiosoa da, aldi profanoa iragartzen duena. Izan ere, handik aste gutxira, Aratuzte jaunaren mende egongo gara. Ez dakigu zein den Donostiako danborradaren jatorria, baina uste guztien arabera, inauterietako konpartsa gisa sortu zen. Dena den, arrakasta handia izan zuenez, inauterietatik bereizi, eta urtarrilaren 20ko zaindariaren eguneko ekitaldi nagusi bilakatu zen. Danborradak parodia bat egiten du,
hainbat mendetan Donostiako plaza otortuan egunero izaten ziren erronda militerrei iseka eginez. 1813. urtean, Napoleonen eta Espainiaren arteko gerraren amaieran, guzti zuntzituta geratu eta gero, errautsetatik birsortu zen Donostia. Herritarrek ondo asmatu zuten gerra tragedia hura antzezlan alai bihurtzen. Urtarrilaren 19ko gauerdian hasten da jaia, eta Azpeitian nahiz Donostian ospatzen dute. Hiriko txoko guztietan egiten da festa, eta lotura bitxia sortzen da umorearen eta seriotasunaren artean. Dena den, danborrada guztietatik bereziena urtarrilaren 20ko eguerdian egiten da. Milaka haur udaletxearen aurrean errokatzen dira, uniforme koloretsuak jantzita eta ikastetxeen araberako konpainietan antolatuta. Danborrotxek, inauteri garaiaren hasiera iragartzen dute, eta gero, Hungariako galdaragileen metalezko perkusioak berretsi egiten du iragarpen hori. Mila sortzireon eta 84. Urtea ezkero, Hungariako galdaragile edo kaldereroen konpartza Donostiako inauterien berezitasuna da. Hasiera batean, otsailaren 2an ateratzen ziren, Kandelaria egunean, jaieguna baitzen garai hartan. Baina egun, urrengo larun batean ospatzen dute. Momo erregearen pregoilariek osatutako aurrelari talde eksotikoa da. Eltzeak, galdarak edo txokolateontziak konpontzen eta egiten dituzten nomadek osatzen dute. Melodia bilduma goxo bat da jai horien ardatz nagusia, eta oso bitxia denez, Euskal Geografiako beste hainbat tokitara zabaldu da. Euskal inauterietan, bi modalitate bereizten dira, hirian edo landa eremuan ospatzen diren kontuan hartuta. Lehenengoa, ikuskizunez eta erakustaldiz betetako inauteria da, eta askotan, erakunde ofizialek antolatzen dute. Landa eremuko inauterietan aldiz, herri baten barne adierazpena transmititzen da. Hau da, urtez urte tradiziori ospatuz, herriaren izaera islatzen da. Landa eremuko inauterietan, ohikoak dira eskea eta folklorea, bai eta jakina, mozorroa ere. Jai horien adibide egokia aurkitu dugu Gipuzkoako mendialdeko herrietan, Amezketan eta Abaltzizketan esaterako.
Bi herri horietako inauterien berez garri dira txantxoak. Ala ditzen zaie, arropa ikusgarriekin jantzita, etxez etxe, naiz baserriz baserri, elikagai eta diru eskean ibiltzen diren gazteei. Etxeen atarietan, makila dantza egin ohi dute. Garbitzailea, diruzaina eta kordelaria. Horiek osatzen dute kolore biziko txantxoen segizio xelebrea. Lantzeko inauteriak Nafarroan, ostatuko ganbaran hasten dira. Bertan, gazteak mozorotu baino gehiago egiten dira. Guztiz eraldatzen dira. Ahalegin handia egin behar da ziripot prestatzeko. Ziripot, zakuz eta lastoz egindako txorimaloa da. Iseka ugari entzun behar izaten duena. Jende ugari egoten da adi-adi, segizioak kanpora noiz irtengo zain. Jaiaren buru, mielo txinda, inauteri hauen amaieran sutan erreko duten gizandia. Ziripot lurrera botatzeko ahaleginetan hasten dira. Izan ere, ziripotek ezin izaten du berriro zutik jarri txantxoen laguntzari gabe. Bien bitartean, zaldi basati bat alde batetik bestera korrika lasterka dabil. Zaldiko da. Ferratzaileak haren atzetik ibiltzen dira ferrak jarri nahian, horrek zaldiko etxekotzea lortu dutela adieraziko bailuke. Plazan herri dantza bat egiten dute, eta horrekin ematen diote amaiera inauterietako asteleneko kalejira ero eta alaiari. Etnografiaren ikuspegitik balio ukazina dutelako eta simbologiaz betetako ohitura zarrak adierazten dituztelako, lantzeko inauteriak dira Euskal Herriko landa eremuan ospatzen diren inauteri guztietatik erakargarrienetakoak. Lantzen, mielotxinek adierazten duena, porreterok adierazten du saratxun. Udalerri horretan, tradizio handiko inauteri ospatzen da, Arabako zaharrenetakoa alegia. Inauteri horien ekitaldi nagusia, piñata larun batean izaten da. Gaua iristean, porretero, belarrez betetako panpina antropomorfoa, kalez kale eramaten dute. Gero, plazan, epaiketa sumarizimo bat egiten diote. Prozesioak, autofede baten parodia egiten duela dirudi. Epaile, urkatzaile, putre, pregoilari eta beste zenbait pertsonaia maltzur eta guzti. Horiei guztiei, kakarro deritze. Epaimaia osatu bitartean, herritar talde bat etxez etxe ibiltzen da eskean. Horrela biltzen dira puskak, nagusiki elikagaiak, festa amaieran jango dituztenak. Jende aurreko epaiketa hasten denean, herriak hitza hartzen du eta porretero egiten dute gertatutako eta imaginatutako zoritxar guztien errudun. Epaia berdina da urtero. Esta es nuestra sentencia por unanimidad. En darte palos hasta la saciedad
dejado descansar. Mende erdi zokoratuta egon eta gero, Altsasuk bere inauteriak berreskuratu zituen 1982. Urtean. Urtero, erritu Dionisiako bat egiten da bertan, Euskal Herriko landa eremuetako inauterien adierazle garbi dena. Astearte ilunabarrean, gazteak elkartzen dira momotxorroz jantzeko. Momotxorroak pertsonaia misteriotsuak dira, eta historia aurreko erritu batetik hartuak dirudite. Odolez zikindutako oialak, ardilarruak, adarrak eta zaldizurlak jantzita, momotxorroen irudiak xaman amerindiarrak ekartzen dizkigu gogora. Egurrezko sardeak eskuan hartuta eta soinean daramatzaten ezkilekin soinu eginez, momotxorroak lasterka ibiltzen dira kaleetan barrena, eta herriko erdigunean kaosa sortzen dute. Une batez bada ere, amets totemiko baten erdian gaudela dirudi, antzinako gau batean. Altsasuko maskaradak musika propioa du, bere berezko ondaretik berreskuratua. Musika horren erritmoan dantzatzen dute momotxorroen dantza ibilbide guztian zehar, eta amaieran, Plaza Nagusian, koreografiaren zatirik ikusgarriena egiten dute. Horrela ematen diote amaiera, Altsasuko inauteri zirraragarriei. Hirietako inauterien artean, Tolosakoak nabarmendu behar dira beste guztien gainetik. Tolosan, aspalditik ospatu izan dira inauteriak, inoiz etenik egin gabe. Horretarako, 20. Mendeko diktadura garai luzean, inauteriak udaberriko jaia izendapen ofizialarekin mozorrotu zituzten. Eta hala, Espainiako estatu osoan festa pagano hauei ezarri zitzaien debekua saihestu ahal izan zuten. Ofizialki, ostegun gizen egunean hasten dira, baina egun nagusiak inauterietako igandea, astelena eta asteartea izaten dira. Zaldunita, astelenita eta asteartita urrenez urren. Herri guztiak komedia ero baten agertoki bihurtzen da, eta bertan, Euskal Herriko geografiako txoko guztietatik etortzen diren milaka inauterizalek hartzen dute parte. Pio Barojak zioen bezala, inauteriak jairik osoenak badira, jai horien adierazpenik biribilena da Tolosakoa. Umorea erruz, dibersioa eta senidetze baketsua bizitza guztiz erotzen den hiru egunetan. Inauterien eta garizumaren artean, Zuberoako maskaradak aipatu behar dira. Leku batetik bestera mugitzen diren atzezpenak dira, eta horien prestatze eta antzeste lanetan lurralde horretako hainbat herrik hartzen dute parte. Maskaradek, pastoralen eta tokiko folklorearen elementuak batzen dituzte. Inauterietan ohiko diren araurratzeak ahaztu gabe. Hain zuzen, nahaste hori da maskaraden berezitasunik aipagarriena. Bi talde dira jaiaren protagonista, bakoitza bere pertsonaia arketipikoekin. Gorriak dotoreak dira,
eta ordenaren naiz moraltasunaren gizartea irudikatzen dute. Beltzak aldiz, arloteak dira, eta ordenarik eza, anarkia naiz provokazioa adierazten dituzte. Eskema dualista horren baitan, maskaradak koreografia gidoi finkoa du, eta bertan, bat-bateko jarduna, dantzak, kantu eta bertsoak, jokoak eta bromak sartzen dira. Hori guztia noski, satira eta musika ugariz lagunduta. Denboran iraun duen adierazpen kultural garrantzitsua da. Izan ere, gaur egunera arte iritsi eta Zuberoako herri kulturaren adierazpen garbia bihurtu da. Inauterietatik Aste Santura arteko 40 egunetan jaia eten egiten da. Garizuma da. Tradizioz barau eta baitarapen garaia izan dena. Aste Santuan ospakizun erlijiosoak elizetatik kanpora ateratzen dira eta leku publikoak betetzen dituzte. Horri esker, herri erlijioaren adierazpenek programa liturgiko ofizialarekin bat egiten dute. Hori gertatzen da, esaterako, ermitak edo debozia handia sorrarazten duten gurutzeak dauden mendietara egiten diren gurutze bideetan. Ostiral santuaren lehenengo orduetatik hasita, bazter guztietako 100 fededunek malda gogorrak igotzen dituzte Gipuzkoako Hernio mendiaren gailurrera iristeko. Gurutzeen aurrean, fededunak elkartuz joaten dira, eta han, sinestun orok gida dezake otoitza. Hauna, damu da ezin nahi gabetu bai, santza zugutza zarrukitza. Gure, Errituari jarraiki, hiru aldiz pasa behar izaten da gorputza burdinazko uztaietatik. Tradizioaren arabera, erritu horrek gorputzeko eta espirituko gaixotasunen aurrean babesten du urte guztian zehar. Azeran zamezu laxe, orain eta beti izalditan laxe. Gurutze bidean sakabanatuta dauden harriei musu ematera makurtzen diren sinestunak ikusita, argi eta garbi geratzen da, mendi horri zaion miresmen sakratua. Eta gurutzaren karga lurrera erori zan. Begiren nola iperruko etxai gaztoiek. Ezen ustok bigarren aldiz erori zan lekoa. Munduko pekatuen pisuaren pisuz. Bigarren aldizamen erortzen da Jesus. Tontorrera iristean, gurutzez betetako eremua aurkituko dugu. Hernio mendiaren gailurrera egindako hainbat eta hainbat erromesaldiaren adierazgarri. Herrikoia eta aldi berean ikusgarria da, Balmasedako gurutze bide biziduna. Agian, honako hau da Euskal Herrian, Aste Santuan egiten den ekitaldirik ezagunena. Balmasedako pasioa, bertako kofradiek antzina antolatzen zituzten prozesioen jarraipena da. Prozesio haiek, urteak pasa ahala, paso bizidunekin hornitu dituzte. Hainbat hilabetetan, 100 bizilagunek eskuzabaltasunez egiten dute lan, Kristoren azken orduen antzezpena bikaina izan dadin, soila, ederra eta sakona. El Mesías, el Hijo de Dios. 19. mendearen amaieran hasi ziren hain zuzen, Balmasedako pasioa antzezten. Orduan sartu zuten prozesioan, Jesukristoren irudia zeraman pasoa, herriko gazte batek antzeztuta. La hora ha llegado. Con un beso entregas al Hijo del Hombre. ¡Fuera, fuera, fuera! Antzezpena, ostegun santu gauean hasten da. Besteak beste, azken afaria, baratzeko otoitza,
eta Jesusen atxilotzea antzesten dituzte. Adivinanos, Cristo! Urrengo goizean, Ostiral Santuan, kontaketa evangelikoa osatzen dute. Kalbario mendian, Jesus gurutziltzatzen zuten arte. Gurutziltzatzearen oroitzapenak, seriotasun berezi hartzen du Hondarribiko Jasokundeko eta Sagarrondoko Andre Maria elizan. Orain dela 400 urte baino lehenagotik, Ostiral Santuko arratsaldean eraistea gogoratzen dute. Baitaratze handiko giroan, Kristoren irudiari hiltzeak kendu eta gurutzetik askatzen dute. Gero, poliki-poliki, kristalezko kutxa batean sartzen dute. Segidan, isiltasunaren prozesioa abiatzen da, hainbat mende dituzten 7 paso zaharrekin. Horien aurretik, Hondarribiko 12 gizon joan ohi dira, eta bakoitzak apostolu baten atributua eramaten du. Kaleak zeharkatzen dituen prozesio amaitzean, ehorzketa santua egiten da eliza barruan, dagokion erretaulan. Han jarraituko du Mesiasen irudiak, jaungoiko hartzaileak deritzen zenturioi erromatarrek zainduta. Eta horrela egongo da, piztuera igandera arte. Piztuera igandea, urteko iganderik garrantzitsuena da. Bozkariorako eguna. Izan ere, salbatzailea berpizten da egun horretan, udaberria lehertzearekin batera. Piztuera igandean, askotariko hainbat ospakizun izaten dira Baskonia guztian. Horien artean, Tuterako aingeruaren jaitsiera azpimarratu behar da. Erritu horrek, ustez 7 mendeko historia du. Baina egungo formak oinarri barrokoa du argi eta garbi. Herritarrak foruen plazan biltzen dira, Ama Birjinaren pasoaren inguruan. Ama Birjinak aurpegia estalita darama, lutoa adierazten duen oial batekin. No os asustéis, Jesús el Nazareno, al que buscáis no está, ha resucitado. Erlojuaren etxean irudikatutako zeruko ateak ireki eta ingerutxo bat irteten da bertatik. Paperean inprimatutako aleluiak botaz, egan joaten da Andre Mariaren irudiaren gainean jartzen den arte. Aingerutxo horrek ekartzen du egun horretako berri ona. Aingeruaren jaitsieraren aurretik, bolatina erreko da. Bolatina, panpina artikulatu bat da, eta Tuterako tradizioan, Judasen heriotzarekin lotzen da. Inauterien amaieran, herri batzuetan, irudi xelebre bat edo panpina bat epaitu eta zigortzen dute. Beste batzuetan berriz, Aste Santuan egiten da gauza bera. Piztuera igandean, Judas masta baten goialdean zintzilik dagoela argitzen du eguna Samaniegon. Eta haren azpian, Jesus baratzean prozesio pasoa egoten da. Goiz guztian zehar, herritarrek Kristo lausengatzen dute etxean egindako erroskilekin. Eskaintza gozoak dira, eta beraz, festa amaitzen denean, elizan eukaristia ospatu ondoren taldean jaten dituzte. Eguerdi aldera,
lastoz egindako Judas epaitzen dute. Salaketarik zentzugabeenak egiten dizkiote, gaitz guztien erruduntza hartuta. ¿A qué se debe la crisis sino a traición y a la usura? Los dos pecados más graves que le achacamos a Judas. Decidme, vecinos, con seriedad y cordura, ¿quién infló el precio del piso y con ello la burbuja inmobiliaria y el paro y el ahorro que se esfuma? ¿A quién se lo achacaremos? Descuélguelo del madero y denle enseguida fuego. Kristo erroskilaz beteta egoten da ordurako, eta horren bestez, erroskilaren prozesioa egiten dute. Atzetik, herritarrak joaten dira parrokia elizarako bidean, eta han elizkizuna ospatzen da. Bien bitartean, Juda sakrifikatzen dute, elizaren fatxadan bertan. Neguko ziklo luzea, hasi bezala amaitzen da, suarekin. Buruan gordeko ditugu ospakizunen oroitzapenak. Udazkenaren amaieratik udaberriaren hasierara arteko aldian izan diren une garrantzitsuak. Ospakizun horiek, hain zuzen, bizitzako etapen arteko igarotze irrituak bezalakoak dira. Jaiotza, helduaroa, heriotza. Baina guztia ez da hor bukatzen. Neguko zikloa amaitu orduko beste erai bat hasten da. Aldi horretan ere, jaien bidez penak alde batera utziko dira, eta horrez gain, Euskal Herriko lurretan bizitza hobea lortzeko itxaropena piztuko da. Thank you.